Hori esan da bai izan nahiko nuke foro habetan edo jardunaldi habetan ere ez da landuko, baina bere garaian udalbiltzak ere landu zuela badu energia gida bat eginda, energia komunidadeak, energiaren inguruan egin beharreko transformazio guztia herrietan errealitate bada gaur egun, lehen esaten nuen bezala, ez da, herrietan askotan askarrago doaz, hainbat administrazio eta erakunde baino, eta badoaz herriak martxan, eta gero eta komunitate energetiko gehiago daude, eta gero iniziatiba interesanteo daude. Eta hor, bere garaian udalbiltzak ere energia gida bat osatu zuen, herrien eta herritarren eskura ipini zuena, bidea erresteko baita ere. Bai, Euskal Herrien esperientzia jaso da, esperientzi guzti hori biltzen zuena eta jasotzen zuena. Hortako dia ere jardunaldi hauek ez, Aritzak aipatu duen bezala, egin daiteke, ez, hasieran aipatzen genuen ez, erronkak oso potoloak dira, mundu mailako erronketa zaiga hitzeiten, eta gu azkenean tokiko erakunde batzuk gea, baina aukera ikusi dugu tokikotik eragin daitekela eta egin daitezkela. Ez zailtasunik gabe, ze Aritzek ere aipatu du ez, udalak eta administrazioak ere marko normatiboa bat daukagu, eta marko normatiboak ez du errezten hau martxan jartza, baina aukerak badaude, zirrikituak badaude, eta hortan saiatu barga, eta hortan gabiltza ez. Zabaltza bai tokikotik hasi, baina tokikoak elkar saretzen balin bagea indarra handiagoa izango da, ez? Eta honekin lortuko dugu azkenean herriz herri, Euskal Herrian burujabetzak ere martxan edo indarra handiagoa hartzea, ez? Eta jardunaldi hauen helburua ere bada, ez? Interesa daukaten hautetsi herritar desberdinak elkartu, aukerak, zailtasunak ikusi landu modu praktiko batean, eta pixkanaka gure buruagan ere segurtasuna izan, eta ausardia hartza olako ekimenak edo ekimen berritzaileak martxan jartzeko.